Arratsaldeon. Da ongi etorri, da eskerrik asko, etortia etxipe bai. Gaur azaroak 25, indarkeria matxistaren aurkako eguna, eta gure DBH lehenengo mailako ikasleek beraien ekarpen egin nahi dute Zumaian. Irakasleon aldetik esan beharra daukagu, kriston lana egin dutela. Lehen zibilizazioak aztertu dituzte, emakume esanguratsuak aztertu, ikertu, ezagutu, gidoia idatzi, entxeguak, gidoiak ikasi, eta gaur hemen urduritasun guztiak eta lotxa guztiak galduta edo. Badoaz, beraien onena ematera. Eskatuko dizugu isiltasuna, mugikorrak itzaltzea, eta txalo bero bat gure ikasle maitentzako. Mesopotamian gaude, Kristoretik 2985 eta 2950 urteen artean. Hemen dugu Eneduana. Sargon Akadeko erregaren eta Tasluktum erreginaren alaba da. Aitak Nanar Ilarri Jainkosa Sumereraren apa izan den nagusi izendatu zuen. Ur hirian bizi da, Sumeriagoan. Eneduana idazlea, legegilea eta astronomoa da, emakume boteretsua. Mesopotamian ez, lehenengoa da gure zibilizazioa, baina zenbait aldeetan zuena baina aurrerako jagoa. Nabarmen.
uste du nahiko ikasegula, guazen. Ai, ene, desagertu egin dira. Jainkoa bote ziren. Itxurarrekin ez neska. Kristorretik 1940 urtean gaude orain. Antzinako Egiptoko 18. dinastia dago indarrean. Hemen dugu Nefertiti. Nefertitizenak edertasuna iritsi da esan nahi du, eta halaxe da bai, emakume edera eta boteretsua baita. Senarrarekin batera, monoteismoa eta ondoren ikonoklasia bultzatu zituen Nefertiti. Aton zen jainko bakarra Nefertitiren garaian. Zu altzara gaurko getlaria. Bai, ni neu entrenatzeko prest. Az gaitezen! Berriro! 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 Uste du gaurko nahikoa dela. Gari bero gorokarako. Ez da nahikoa. Nire zein alabentzako etorkizun oparoa eraiki behar dut. Un horretan, herrialde aberatsa gara, baina dozein momentutan, kanpotik iratzak etor daitezke, eta prest egon behar dugu. Bai, ongi da, baina hartu zakegun deskantsu bat, mesedez. Aizue, nik uste dut orain Egipton gaudela. Zuek uste duzu Nefertiti ezagutzeko aukera izango dugula? Bai, ziur baietz, hau Egipto da. Bai, Egipto oso handia da. Uste dut historian zara galdu egin garela. Ez gara galdu, hemen da. Entzun, norbait dator. Frontetik datorren mezua irakurri duzu, lasaitzekoa da, ez omen dago berenik. No news, good news. Nor da bidor? Ez hartuz borrokatzera. Baina zein zarete zuek, zer egiten duzu hemen? Ezin eten hemen egon behar, alde, mesedez, bidain uste egin dugu, uste galdera batzuk egiten. Orain ezin du, irautza bat du jokoan, edo esen momentuetan etorreteke norbait erasotzera. Nortzuk zarete, zer duzu ezonean? Bueno, bakarrik eroso jantzeta gatoz, besterik ez. Eroso? Eta hau zer da, arma sekretu bat? Hau, kemera bada. Eroso, horrela eroso ezintzaletre egon dena lotuta iztututa. Galtza, bueno, baliteke zure jantzi hori erosoa izatea. Tira, ez dut galtzeko denborarik. Ez izango denbora asko kenduko. Galdera batzuk egitera gatoz. Zugandik ikasi nahi dugun Nefertitiesen etxaia. Emakumeek Egiptoko historian izan duten garrantzia gehiago jakin nahi dugu. Susmo txarra sortzen didazue. Emakumeek, zer nahi duzue jakin? Badakiguzu Nefertiti zarela Egiptoko faraoia. Bai, hala da. Eta zure zenarra aurreratu ondela. Bai, hori jakina da Egipton. Etorkizunetik gatoz, 2008. Adarrako nahian, 2008 eta 2008an ospetsu izango naiztela diozue. Bai, ez ospetsua zara. Jende askok ezagutzen zen. Bueno. Ezagutzen zaitu. Bueno, nire konfiantza irazten hasi zen. Lehen, esan dezu, irautzatzeko azula eskuarteak. Zer esan nahi dezu horrekin? Hiria aldatu nahi dut, eta jainko bat, eta bakarra izango dugu. Eta herritarrak ez dira zerotuko. Ez, baizera, nitaz fidatzen dira. Ni faraoia naiz, eta boterea daukat. Aton izango da jainko bakarra. Aton, jainko bakarra. Hori da nezango bilak. Zer ondo Nefertiti, zer emakume eta boteretsua. Bai, emakumeak boterea, zertan ditzen zaituzte. Akenaton erregarekin ezkondu nintzenean, bere botere berdinak eskuratu nituen. Nire zenarra eta nire artean, ez dago desberdintasunik. Bueno, norbait boteretxoagoa izatekotan. Gure garaian, herrialde gehienetan, gizonek gobernatzen dute. Pixkanaka emakume batzuk botere lortzen ari dira, baina ez da gizona. 193 herrialdetatik 29 lehendakari emakume daude zuen. Bai, hori ez dago ondo. Zer egin behar duzue? Gauzak gaizki daudenean, eskuartzea ezinbestekoa da. Bai, baina ez da inerraza. Eta galdera da Nefertiti, zein da zure izenaren esanaia? Edertasuna iritsi da ez da nahi du. Ni emakume ederra naiz
galdera egin dizkidazue. Nik irautza bat dut eskualdean. Eta zuek nahiko lan duzue zuen garai xelebre horretan. Gure denbora lerroan, Antzinako Greziara egingo dugu jauzi orain, Kristoretik 680 urtera. Hemen dugu Safo. Greziar olerkaria da bera, Greziar olerkari garrantzitsuena. Platonek mitologiako musen parean irudikatzen zuen. Saforen poemak aintzat hartuak izan ziren aintzinatean, eta poeta askorentzako inspirazio iturria izan ziren. Kristoretik 5. mendeko Atenasen ezagutu eta errezitatzen ziren. Antzinako Roman ere, ospe handia izan zuten. Safora maitasunezko poesiak neske eskainea dira, izan ere Safo homosexuala zen. Safo Lesbosen bizi zen, eta horra hor lesbiana hitzaren jatorria. Eta besteen arabera, itxasontzera. Ona benetan, ez dut ulertzen nola duzun horrelako gaitasuna poesiarentzat. Eskerrik asko Adarne, baina mesedez, poesia egian ez moztu. Nunik hasi duzuen poesia politxak egiten, harrituta nago. Nire kasa, hasteko asko irakurriz. Jakin ezazuen, ikasle maiteo, irakurtza dela idazkeran eta ulermenaren oinarria. Eta ondoren, inspirazioa behar da. Inspirazioa nire ingurua aztertzetik dator. Gure musa zara. Nire poesian, zuek zaudete. Emakumeen arteko maitasunari idazten diot. Edertasunari idazten diot. Bizi eta sentitzen dudanari buruz idazten dut. Hori baita horretin ezagutzen dudana. Nire poemak nire musari zuzentzen dizkiot. Barkatu, zer da musa bat? Inozengoen entzun itzarrar hori. Musa bat, aiguni, bai idazleei, margolariei eta baita margolariei ere inspiratzen eta gure lanak egiten laguntzen diguten pertsonak dira. Gehienetan gu gehien maitatzen ditugunak, hain zuzen ere. Orduan oso garrantzitsu dira musak ez da? Bai, sortzaileentzat berezitik, baina edonork ere beharrezkoak ditu. Nerok behar dugu inspirazio iturri bat, nor maitatu, nor mirestu. Baina, nor zarete zuek? Atenasetik zatozte? Korintotik alegia? Ez zarete aurpegi ezagunak. Gu 21. mendeko ikaslea gara. Historiako emakume esanguratsuak hobeto ezagutu nahian zuganatoz. Zu horietako bazarrenez, zure bizitzari buruzko etxikara batzu jakina ditugu. Bada, ospetsua izango naiz. Bai, ospetsuak gure garaien emakumeen hartzeko maitasuna defenditzeko safismo eta lesbianismo hitzak erabiltzen dira. Zugatik, Lesbos Irlan bizi zen emakume poesagile famatuagatik. Zu zeu, Safo. Benetan, emakumeen arteko maitasunari izena jarri diozue. Ez aldarik etorkizunean, zergatik jarri diozue izena? Konplexua azaltzeko, Safo. Etorkizuna goraberak egongo dira zentzu horretan. Berdumien arteko maitasuna delikatu ere egongo dute. Gure garaian zorionez, borrokaskoren ondoren, gero eta nartuko dago, baina homofobia hor dago. Homofobia? Sexu berdineko maitatzea konnotatzeari homofobia ditzen zaio. Ai ama, beldurgarria. Zer bertan zuen zibilizazioari, baina atzerantz egin aldu zuen,
Iretzazuen maitasunaz, edertasunaz, eta ez gorrotoaz. Ene bada, Safo, ondo zaude? Esan dezan bat abazkeria entzun ondoren, zelabiatu eginda. Bera oso zentzibera da. Ezin dut kontuak entzuten jarraitu, isildu mezet. Zuen mundu horretako barra eskeri... Zuen mundu horretako... Zuen kontu horretako... Zuen mundu horretako... Pentsaera desegoki horien gain informazioa izan du. Gehiagi da egun batera. Barkatu, ez dugu ezer gehiago kontatuko. Egia esan, ez dugu etorkizunerako duzuen ikuspegi ikorra zapuzko nahi. Egunon, zer gertatzen ari da hemen? Angelita Maitea, zuzara? Falta botatzen zintudan eta bisita bat egitea pentsatu dut. Ondon zaude, momentu txarra egitorri naiz. Zer polita zaren, nor zara zu? Ni Afrodita naiz, maitasunaren eta edertasunaren jainkosa. Nondik zatoz? Zifretina etorra da, nire jaioterria. Nondako zifre? Mediterran itxasoan dago, Turkiatik gertu. Isla bat da. Eta nola itxizera ona? Itxasoz, Nikosiatik. Hau poza zu ikustea, dena gainera erortzen ari zain etorkizuneko kontuak entzuta. Lasai, Maitea. Etorkizunean maitasuna gorrotzeko dute, eta izena jarriko diote, homofobia. Ai nire Safo eta lagun berri Maiteo, beldur eta konplexo borroka batzuk irabaziko dituzte. Baina zuek, erne eta tinko, eutxi maitasunari, eutxi zuen musei, eta etorkizuna zuen izango da. Maitasunarena eta azkaltasunarena. Baina nola kontatu du historiak Safo ezalako sortzaile handi baten historia? Azalpenak eskatzera goaz orain. Zer dela eta desitxuratu edo desagertarazi dira azpimarragarriak izan diren hainbat emakumeren figurak historian zehar? Safo, ja! Zentzu gabeko idatzeetan sexu berdintasuna aldarrikatzen du entzun behar direnak. Emakumea gora, emakumea bera. Zer da hau? Non usten gaitu honen guztiak gizonok? Ez gaitu ze behar? Idatze bezutera batatu paparko martita. Naskagarria da idazten zuena. Ederra hemen zen, baina nortaki hori ba? Nik txikia, itxusia eta huts koloreko azalarekin deskribatu dut. Ja, musa ikaragarria. Hori. Bere olerkiak penagarriak dira, begiko mina ematen dute irakurtze hutsarekin. Arrazoia, poeta ona, mesedez. Emakume izan da nola izango da ba poeta ona. Hau da zorabioa. Bai, zer, non gaude? Zein dira bi horiek? Ondo entzun dut, ez dakizuen horra izan, norra arrezarete zuen. Lasai motel. Guz maia berri eskolako ikasleak gara, eta zuen? Gu Taziano eta Ovidio gara. Nortzuk? Ni Taziano naiz, historian egon eteken idazle kristaurik onena. Eta ni Ovidio naiz, Erromako poetarik onena. Tatxiko dago zer? Taziano eta Ovidio demantre. Lasai. Safo desitxuratu duzue, zer dela eta zertarako? Zergatik ari zarete Safo eta zain gauza txarrak idazten? Zer duzu bere kontra? Nola egongo naiz adoz emakume zingoratuta dagoen emakume sortzaile batekin?
Horrek bere bidea egitera animatuko lituzke, eta beraz, non geratzen gara gu, gizono, bakoitza bere lekua. Eta zer du batxar horrek? Aizu pizkate komplejatuta zaude, ez da? Zer duen txarra horrek? Emakumeak zaforren pausua jarraituz gutxinaka botere hartzen joango lirateke, eta horrek guri, gizonoi, protagonismoak kenduko liguke, hori ez da onargarria. Beraz, zaporen pekatua lagunbe independentea eta sortzaile bikaina izatea izan zen zuentzat. Adi, emakumeek bere lekua zein den jakin behar dute, hainbeste txorakeria, sortzaileak gu gara. Ezin da sinetxi munduan zehar poema eta idatzi iraultzaileak zabaltzea. Beste emakume txoria buruan sartzen eta hauek nahazten. Sinet, iezaguzue zuen hobe beharrekoa izango da eta. Kendo bezo hori, nire nahi zuen bezalakoa. Nik ez ditu zuen berri eta txorakeria. Sortzaile bezala onak izango zarete, baina, gezurra erabili behar baduzu ezafu gutxiko, asko ez duzue sinesten zuen anean. Ta jakin ezazue, gure garaia mutilak ere berdintasunaren alde daudela. Eta zuen bezalako beldurrak ez dituztela, hartaburu. Zuen garaian emakume poeta geude, ez. Bai, asko eta zintzerariak eta gintariak. Historian zehar, hainbat emakume oletari ospetsu egongo dira. Amaia Laza, Tere Irastortza, Julia Ochoa eta Aba. Eta guztiak bikaina, zuek berriz, txikiperiak ez duzu ez artikulurik izango. Zer diozu bideo, zer da, gora goaz. Zuek biak zaporekin egin duzuen amazukeria hutsa da. Bai, horrela da, nahi duzuena idatzi. Urte batzuetan jende engainatuko duzu, baina gure garaian egia jakingo da. Zapo olentkari bikaina izan zela eta bia konplejatu bera desitxuratzen saiatu zirela. Hori ez da posible! Beraz, jakin ezazue, zuen idatziek ez dutela beraien helburua lortuko. Azkenean, beti gailentzen da egia. Huelta gaitezen gela. Lehen zibilizazioetan, beraz, ohikoa zen emakume erregina apaizburu edota jainkozak aurkitzea. Botearrakalaren arrastorik ez Sumerar herrian. Sexu askatasunari dagokienez ere, aintzinako Grezia eredugarria izan daiteke. Zer gertatu zaigu beraz, aurrera egin dugu edo atzera neurri batean, ondoriak ateratzeko ordua heldu da. Gazteok, erantzi daude beta horrekoa, gaurkoz nahikoa bideatu dugu eta... Pixka bat zora behatuta gelditu naiz. Baita nire. Tira, zer iristu zaizue gabe ikusi duzuena? Zer ondori atzera itzakegu? Oso interesgarria izan da. Hiru emakume hauek aztertzea eta beraiekin egotea. Nik atera dut ondorioa. Lehen zibilizazioak Mesopotamian, Egipto, gauza batzuetan gure aurretik zebiltza da. Patriarkatua, baina gaur egun emakumeak lupaz politikatzen dira. Bueno, eta ez daudenak bai. Matxismoa zerratuta dago orainik. Mesopotamian nesken nolabaiteko berdintasun estatusa lortu zuten. Egipton berriz, neskak eta mutia separatuta zauden, baina zen esniezkoa. Adidez Nefertitik faradia izatea lortu zuen. Eta Grezian gauzak okerrera doaz. Indarkeriari buruz gauzak okerrera doaz. Milaka urteren ondoren hemen gaude. Orainik asko dira, ez matxismoa eta feminismoa ere, esaten dutenak. Bai, hortik hasita gaizki. Denok eskubide berdinak eduki beharko genituzke. Azaroaren 25 aldarrikatzeko eguna da. Bai, oraindik aldarrikatu behar daukagu. Badakizu zer gertatu zen Rebeka Txaptegirekin? Nola da hori? Azken olinpidetan parte hartu eta gero, bere gizona izandakoak erre egin zuen atleta bat. Eta nolatan ez da zabaldu gehiago albistea? Albiste asko eta asko ateratzen dira egunero, baina ez dakit ba esari garen antzen. Gogoratu horion gertatu dakoa.
Gizon batek bere bikotekidea izandakoa tirosin zuen, eta gero bere buruaz beste egin zuen. Bada garaia guztia aldatzeko. Bai, baina nola? Indarkeria matxista moztuta, agente postuak hartuta... Gure eskubideen alde borrokatuta. Arrazoia duzu bai, baina gaur indarkeria matxistaren aurkako eguna da. Noiz idagun hau, badakizue? 1989 dugu indarkeria matxistaren aurkako eguna. Segun da hau? Egun hau mila laizpen hilketa matxistaren ondorez proposatu zen. Azareko 25ean hilik aurkitu zituztenako. Zein dira mila laizpan? 1970ko azaroan torturatu, bortxatu eta hil egin zituzten 3 aizpa ziren. Haiek hain ausarta ziren, baina ni ez dakit hain ausarta izango nintzen. Ez da erraza ausarta bakarrik izatea, baina denak elkarrekin bai. Indarkeria matxistari gabe aske! Dardarka zeruak, kaleak estatuak, dardarka epaile, legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzeak, garrasi batekin egan irtetzeak, aste bakoitzeko, minutu bakoitza, hildako ezparen minaren oroitza, alaba emazte, ama naiz neskato, ezaztu izenak, izan zirelako. Grebara joaten, diren kiden gatik. Azki da, oiuka plantatzea gaitik. Denontzat eredu zaretenen gaitik. Mundua iraltzen duzuenen gaitik. Beldurra guxatuz kantuan jotake, badazer eskatu aldarrikatua. Zamaurratu arte bizirik ta azke, pengoz jauzi dadin patriarkatua. Denari zu eman, apurtuz eraiki, inor begiak itxi ezkero jaiki. Jadinak ezin gaitu inor gelditu, bat ikutuz gero mila ikutzen gaitu. Ni naiz Ani, Judit, Marta, Talea. Ni naiz Ingrid, Paula, Maribi, Andrea. Ni naiz jipoitu zenuen emaztea. Ni umezurt utzi zenuen umea. Ta aurre egingo dizun emakumea.
Bueno, disfrutatuko zenuten, ezta? Ez que, kristona tira, Itzala tira. Entzun, azken abesti bat geratzen zaigu. Abesti honek bauka martxa. Orduan, dena usutik, Dena ematera. Gracias.